1965ean, Usurbilen, gai hartzaileak gai hau jarri zion Salvador bertsolariari. Ni naiz, bere burua definiz ezan. Eta hau esan zuen, ez naiz izar bat, ez da ere iguzkia. Ba, ala xeni, ez naiz izarra, are gutxiago iguzkia. Eta ala ere, ona hemen zuen aurrean, ohoratua, zeure burua ikusten duzunean, nire kasuan bezala, beti beste batzuekin lanean ibili izan dela eta bar, eta zu bereiztean, ba, esaten duzu, ba, ez duzula, beste baino gehiago gutxienez, ez duzula merezi. Nire titulu bakarra da diktadura frankistaren azpian hasi, eta 50 urtetik gora gaur arte, beti eta etengabe, euskalgintzan jardutea jardun izana. Badaukat, alde batetik, min kultural bat, nola baitola hitz egin badaiteke, badaukat, horako bat, injustiziaren, bidegabekeriaren zentzu handia izan dut beti. Edo zein bidegabekeriaren na izan dut beti. Ezur muineraino, esaten nuen min egin zidatela, eta minbizi ezur muinean agertu zitzaidan. Osa, badirudi, simbolotik errealitatera, zera. Eta bost urte egon itzeni, azkenean, eman ziguten tratuari tortura deitu gabe. Nire eskarmentuko lezio nagusia esaldi labur batek bil dezake. Ezina, ekinez egina. Abiatzeko unean hainbat ekimenek hala emate zuten lortezinak zirela. Baina historia lekuko, ekinaren poderioz burutzera iritsi izan gara. Lanak gogor eginez gero, dena gainditzen du. Lezio hau ere ikasi dut, lanak asko dezake, proiektuan sinetsi eta ilusioz jardunez gero. Hau da ikasi dudan hirugarren lezioa. Herri ekimenak ikaragarri dezake. Kudeak eta on batez lagundurik. Hizkuntza gertakari soziala da. Hizkuntza komunitatearen ikur eta lanabez. Batak besteak gabe, hizkuntzak komunitateak gabe, utxala du bere funtzio soziokulturala. Hurra ikasi dudan laugarren lezioa. Nire obra zerbe baldin bada, obra kolektibo bat dela, hortan erabat bat nator.